Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Ez egiten gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean.
txandako bukarako denborak izuntza C, lau, hogei, hogeita hamabi, 4, 20, 32. Itxasoko ama C, iru, 0 bederatzi, markatu iru, 0 sortzi, berrogeta lau, 3, 0, 8, 44. El Anchove, bi, berrogeita mazortzi, irurogeta mazortzi, 2, 58, 78. Arkote, bi, hogeita mazazpi, berrogeta maika, 2, 37, 51. Eta Lutxana, iru, amasei, berrogeta bost, 3, 16, 45. bukarako denborak, Izierbena, bi, hogeita hamabi, laurogeita hamabi, 2, 32, 92. Izuntza B, bi, berrogeita bat, hirurogei, 2, 41, 60. Kaiku, bi, berrogeita hamabi, hirurogeita hamaika, 2, 52, 71. Eta Itsasoko Nabe, hiru, berrogei, hogeita hemeretzi, 3, 40, 39. Berrioko portuan, goizeko ordu biletan. Berrioko portuan, goizeko ordu biletan. Ez da entzuten besterik, ez da entzuten besterik, ez da entzuten besterik. Jo, atraka isu bat.
itxo soratzen zin, lauaro plano pasata, bat itxo soratzen zin, Ibon! Batera izuteko! Ibon! Batera! Artzanik jaieta izin, Elizela, neukikusikoa dago. Elizela, neukikusikoa dago. Agostuen amabile, patxi berriorako amabile, patxi berriorako bi, ekarri, katxalotia ekarri, katxalotia ekarri, katxalotia aretzan ustel duten zik. Elizela, neukikusikoa dago. Elizela, neukikusikoa dago. Elabiako dekakatu, konditkeria bola. Elabiako dekakatu, konditkeria bola. Etzuti, trinkadoriak etzuti, trinkadoriak. Horako demora, gutxena be, 2:18 2:38:19, izuntza, 3:21:55, 3:21:55, itxasukoma, 3:43:68, 3:43:68, Bermeoa, 2:14:19, 2:34:59, eta deustu 3:06:89, 3:06:89. Infante mutilak, lehen kaletik elantxobe, 2. kaletik getxo, 4. kaletik deustu eta 5. kaletik kaiku. Espatzak hartu. Regata número 4, categoría infantil masculino. El Anchove, calle 1. Guecho, calle 3. Deustu, calle 4. Kaiku, calle 5. Hogei segundu. Aurreko bukarako demora, gutxena be, 2:18:19, 2:38:19, izuntza, 3:21:55, 3:21:55, itxasukoma, 3:43:68, 3:43:68, Bermeoa, 2:14:19, 2:34:59, eta deustu 3:06:89, 3:06:89.
Lehenengo denbora, Getxo, 3-0-0, 3-0-0, Deustu, 3-0-3, 3-0-3, eta Kaiku, 2-53, 2-53. Regata número 5, infantil masculino. Calle número 1, Itxasoko Ama. Calle número 2, Ondarru. Calle número 3, Arkote B. Calle número 5, Mandak. Calle 3, proa. Calle 2, proa. Calles 2, 3, proa. Stop en marcaciones. Un segundo. Aurreko bukerako denbora, Getxo, 5:49, 5:49-36. Deustu, 2:57, 5:57-29. Eta Kaiku, 2:18-06, 5:38-06. Then I
Regata número 6, infantil masculino. Calle 1, Bermeo. Calle 2, Cérvena. Calle 3, Arcote. Calle 4, Portugalete. Calle 5, Isunza. Segundo. Aurreko txandako denborak, ziagatako denborak, Itsasoko ama, 2:40, 2:40, Ondarru, 2:48, 2:48, Arcote, 2:44, 2:44, eta Mendaka, 2:48, 2:48. Bukarako denborak, Itsasoko ama, 5:12, 5:12, 21. Ondarru, 2:40, 5:30, 46. Arcote, 2:24, 5:25, 64. Eta Mendaka, 2:29, 5:29, 68. Zierbena, 2:33, 2:33, Arcote, 2:31, 2:31, Portugalete, 2:41, 2:51, eta Izuntza, 2:44, 2:44.
Infantil Cadete Féminas, Ondarru lehen kaletik, Lutzana bigarren kaletik, Getxi hirugarren kaletik, eta Portugalete ere laugarren kaletik. Hurbiltzen irterara. Aurreko bukaerako denborak, Ziordena, 4:58, 4:58, 18. Arkote, 4:58, 72, 4:58, 72. Portugalete, 5:52, 5:42, 63. Eta Izuntza, 5:23, 16, 5:23, 16.